Aintzinakoak, itoiz, ertzainak, kortatu, zutagar, neu, gorriak, eta gaur egun be badauz. Bate badaki talderen bat? Ez dakizue? Ez duzu zautzen talderik? Euskal Herriko talderik? Kensaspi, Gatibu, Berri Txarrak. En el futuro igual tenemos aquí ahora mismo en este teatro sentada a la futura estrella del rock vasco, quién sabe. Ahora vamos a escuchar Egal Egiten de Itoiz y Noizbait de Kensaspi. Neukan guztizen amez bat, beti egoten zen, haren bizitan zain, haren bizitan zain. Baso iunak seinalatzen zizkidan ez dira etorriko inoiz etzazulako ametzik egin ez matxozikun denbora niretzak lehioan jarrita euriari begira eta jendea zion mutil horre amez bat bakarrik dauka baina egun batiz ez natzerakuan txantxan gorri bat ikusi nuen gelan ta gero beste mata beste bat inguratuan nengoen otxantxan gorria gelako zabaian otxantxan gorria gelako zabaian. Mutil bat falta da ez dago inor beretzeko lehioan baso ilunetan da bilegaletan txantxan gorria bezala orain badu bihozti minio bat eta biegal uriz guztian bularra du ere gorri kolorekoa eta
iritziko naiz, argiak jarraitu, iritziko naiz.